Kaixo, garazi naiz eta gaur mugikorraren zorroa egingo dut. Bueno, hasi aurretikan egingo dutena da Euskaltel promozioa Apple iPhone 6S bat 2 giga denborabeak 2 urtez doan, horretarako jarri badezute hemen behian komentarioak. Hurrengo astean, zozketa egingo dut zuen artean. Hori bai, bakarrikan hemen Espainian bakarrikan egin dezaket. Segitu Twitterren eta hor jarriko izkizuet kondizioak. Decir, sopibotutikan. ¿Queréis un Apple iPhone 6S? 2 gigas, las llamadas ilimitadas en 2 años gratis. Para eso me tenéis que dejar aquí abajo un comentario y sígueme en Twitter para poner condiciones por el mensaje privado. El sorteo será el lunes que viene. Solamente se puede hacer en España. Bueno, hasiko gara bideoarekin. Orain, fonda egiteko, zorroa egiteko, materialak. Kartoia. Bera, gainera Euskaltelekoa. Kartulina. Guraizeak edo artaziak. Plastikoa edo film. Silikona beroa. Eta goma eba. Eta garrantzitsuenak hartu zaizkit. Erregla, velcroa, eta arkatza, que se me ha caído, son un desastre. Vale, ahora egingo duguna da plastiko bildu. Bueno, gaur pasatu zaidana da goma eba joan edaztua. Eta kartera egintzeit aztu. Uste nun galdu egin nuela, baina bueno, ez da hola izan. Bueno, moztuko dugu. Eta plastiko honin bada, txutxena edo hola, orduan, zelo beharko dezute. Bueno, zeloa jarriko dugu. Ikusten dezute bezala dago dena plastikoekin. Bueno, plastiko eta bereziak apartutuko ditugu. Eta orain behar duguna goma eba gorrilla. Petikatik egingo ikorriz. Honen egin badeguna da, mobila hartu, goma eba eta abere bai. Eta arkatza, klaro. Bueno, lehenengo egin badeguna da, begiratu zenbat den luzeran. Hemen, utzi badegu zentimetro bat. Eta hemen, beste zentimetro bat. Hau izan ditzake planoa. Zuen mugikorraren tamainan. Orain, egingo duguna da moztu. Horretarako artazia. Bueno,
egingo duguna da, aparkatu. Orain egin behar duguna da, kartoiakin, moztu, mobilarekin. Bueno, egingo duguna da, irikiko dugu hau. Dakagu bat eta bi. Orain egin behar duguna da, moztu kontuz handiz. Hemen ditugu bi hauek. Bueno, orain egin dituguna da, bi hauek jarri parian. Eta orain bai ingo duguna da, hau, ondo dauden. Bueno, nahiko ondo. Orain egin behar dituguna da, bi pata hauek hemen jarri. Horretarako silikona beroa behar dugu. Bueno, ingo duguna da, begatu. Ondo intxatxika. Kontuz beroa dago eta. Bueno, orain egin behar duguna da, hemen jarri bat dugu kartoia. Kartulina. Hemen dakagu. Eta jarriko dugu hemen. Eta mobilaren tamainokoa egin behar da. Ikusten dezuten bezala, dela horrela. Bale. Orain egin behar duguna da, pegatu kartulina. Horrela geratuko litzake. Orain egin behar duguna da, hau, pegatzen utzi, lehortzen utzi eta holako beste bat. Nik egingo detena da, hemen, hau, ikutu gabe, beste bat egin berdina. Bueno, egin dut. Aztu zait esatea, egin behar duguna da, hemen, egin behar duguna da, hemengo hau, hemen, zulotxo bat egin, hemen, kamara eta plazaren zulotxoa. Eta orain egin behar duguna da, hau, azpian jarri, eta egin zuloa berriz hemen. Eta berriz ere moztu. Azkar egiten nahi nahi, zeratikan hau leno ere egin dugu. Bueno, eta orain egin behar duguna da, bakarrikan, parte hau, bakarrikan egin behar dena da, pegatu. Honekin, altura honetara egingo dugu. Ikusten dezute hemen. Orain, badakizute zertin jarri dugun hemen, kartulina. Hemen dakagu, sartzeko, txartela edo DNI-a edo nahi dezutena.
Vale, orain egingo duguna da hemengo hau ingurukua dena bete silikonaz. Zortzi bada lehortzen utziko dugu. Eta orain egin behar da hemengua neurtu. Aldekua. Honen ditu zazpi. Hau hartuko dugu, egingo dugu hola. Nada, hemen silikona piztoa jarri. Horrela, hau ja honezkio neurtuko zan. Bueno, orduan nola ideitzela izai. Ander, bizan eman. Orain egingo duguna da hemengo kontorno hau silikonarekin bete. Eta, ikusten ez zuten bezala, hemen pegatu dut hasta los manos, hasta las manos. Parezco Spider-Woman. Spider-Man. Pues en versión chica. Bueno, va. Tiririri. Vale. Ahora, merkoa, hemen daukat. Eta inba deguna da, merkoa pizka bat moztu. Txing! Vale. Falta handiak egin ziren. Bueno, txiki. Horrela gelditu da. Zobalteak kenduko ditugu gero. Eta tutikan horrela. Eta orain irikiko dugu. Eta plastikoa. Eta listo. Eta gero nahi eman zute dekoratu dezakezu. Dekoratu dezakezute. Ikurriña bat egingo dut. Eta nola dena edakigun ikurriña nolakoa den, ez dizut erakusiko. Orain zumba nire funda mobil berriarekin. Bueno. Promoción Euskaltel. Nahi alde zute Apple iPhone 6S 2 giga deimugagabeak bi urtez doan. Horretarako komentario bat utzi bat zuten ze kolore nahi zuten beltza edo zuria. Eta hurrengo astean zozkera egingo dut. Espainian bakarrikan. Twitterera, segitu Twitterren, eta mialduko izuet kondizioa mezu privatura. Bueno, ¿queréis un Apple iPhone 6S? 2 gigas, llamadas ilimitadas en 2 años gratis. Para eso me tenéis que poner en comentario aquí arriba, o sea, aquí abajo, aquí abajo, qué color os gusta, negro o blanco, y dime en Twitter y ahí os pondré las condiciones del sorteo que voy a hacer el lunes que viene. Solamente para España. Bueno, gaurkoz bukatu dugu eta hurrengo bideoan, beste bideo batekan etorriko naiz. Hurrengo arte, aio!